Gaurkoan abiatuko da munduko futbol txapelketa eta bertan Errusia eta Saudi Arabiaren arteko lehendabiziko norgehiagoka biziko dugu. Gaurkoan flashback txiki bat egingo dugu eta 1980 joango gara. Izan ere, urte horretan mundiala Italian jokatu zen eta Sobietar Batasunak bere azkeneko parte hartzea burutu zuen bere disolbapenaren aurretik. Mundial hori Italian jokatu zen, baina bozketa egunean bi hautagai zeuden 1984an. Bestea Sobietar Batasuna zen. Batek daki mundiala Sobietar Batasunean jokatu izan balitz zer gertatuko litzateke. Baina agerikoa da 80ko hamarkadan Sobietar Batasunak ez zuela sorte berezirik izan arbitroekin. Izan ere 1982, 1986 eta 1990ko edizioetan arbitroen erabaki okerrekin topatu zen Sobietar Batasuna. 1982ko mundialean, Espainiar estatuan jokatutako txapelketan, Brasilen kontra jokatu zuen Sevillan, eta bertan Lamo Castillo epaile espainiarrak akats larriak egin zituen Sobietar Batasunaren kontra. Luisinhok eskuarekin bere arian egindako penalti bat ez adierazteaz gain, Zeingeliaren gola balio gabe utzi zuen, nahiz eta jokalariak posizio egokia zuen. Partidaren ondoren, Joao Havelange, FIFAko presidenteak eta bere ideia konservadoreengandik ezagututako pertsonak, esan zuen epaileak lan bikaina egin zuela. Partidaren ondoren, Rusiako Sobietar Batasuneko entrenatzaileak kritika gogorrak egin zituen. Hala ere, txapelketak aurrera jarraitu zuen eta jogo bonito delakoa praktikatzen zuen Brasilek bere burua kanporako dututa ikusi zuen Sarriako estadio zarrean Italiaren kontra. Sobietar Batasuna ere etzen finalerdietara iritsi eta gainera, Bartzelonan jokatutako norgehiagokatean Poloniaren kontrako partidan morbo handiko irudiak ikusi genituen izan ere, garai hortan Solidaridad delako sindikatuaren protestak zeuden Polonian eta Moskutik kontrolatutako erregimenaren kontrako iritzia zabaltzen ari baitzen. Ondoren, Letz Walesa bera, OTAN eta mugimendu konservadoreen aliatu bikaina izan da, bere garaian Solidaridad sindikatuko idazkari edo buru izandakoa. 1986an, Victoriano Sánchez Arminio, egun Espainiar estatuan arbitroen buru denak bere banderatxoa altzatu egin zuen Belgika eta Sobietar Batasunaren arteko partidan. Banderatxoa altzatu, 3-1rekin, eta Sobietar Batasuneko jokalari guztiak geldirik geratu ziren. Baina, Zeulemans belgiarra ate aurrean geratu zanean, banderatxoa jaitsi eta gola baliotzat eman zuen. Irudi horrek beste protesta batzuk eragin zituen, tartean Ruperto Sagastirena. Nor da Ruperto Sagasti? Habana ontzian, Euskal Herritik, ateratako gerrako ume bat. Ondoren, Moskuko Espartakeko mitoa eta Errusia eta futbolean eta Sobietar Batasuneko futbolean garrantzia handia izan zuen pertsonaia. Izan ere, 86ko mundialean, taldeko zuzendari teknikoa izan zen. Aurkitxotik atera eta Sánchez Arminiori fascista deitu egin zion oihuka. Mundu osoari bira eman zion irudia dira eta hortxe geratu zen bigarren akatsa. Arbitro nagusia, Fredriksson suediarra izan zen. 4 urte beranduago, Italian, Argentina eta Sobietar Batasunaren arteko partida. Argentinak Kamerunen kontra galdu zuen estreinekoan. Bigarren porrot bat bilatu zero, Maradonaren taldea kanpoan geratuko litzateke. Sobietar Batasunaren kontra, utxean zijoa zela, Sobietar Batasuneko jokalari batek errematea egin eta atepean Maradonak eskua atera zuen berriro ere. Jangoikoaren eskua izango zen berriro ere, 86an gertatu moduan. Arbitroak ez zuen esertzu ere adierazi. Nor izan zen arbitroa? Fredriksson berriro ere. Eta ondorengo eta aurreko partidan, Errumaniaren kontra, Kidiatulin atzelariak, ariatik kanpo gutxi gora bera, metro bat kanpora egindako esku bat, area barruan adierazi zuen Soriano Aladren epaile espainiarrak. Lamo Castillo, Sánchez Arminio eta Soriano Aladren epaile espainiarrek Sobietar Batasuna 1982, 1986 eta 1990ko mundialean nabarmenki kaltetu egin zuten. Oraingo edizioan ikusi beharko da Errusiak zer nolako tratarea duen, izan ere ezaguna da txapelketa antolatzen duten taldeek epaileen begirunea jasotzen dutela modu nahiko simpatikoan esatearren.